Europako batasuna Mediterraneoan egiten ari den politika kruela, politika kriminala, politika inhumanoa dira eta horregaitik gaude gaur hemen Aita Mariren aurrea honek simbolizatzen duelako politika guzti horiek agerian uzten du bai Europako batasuna, bai Espainiako gobernuak egiten ari diren politika inhumanoak. Jentea hiltzen uzten ari dira, naufragoak hiltzen uzten ari dira Mediterraneoan, gerratik, gozetetatik eta giza eskubideen beste bortxaketatik iesi doan jentea milaka lagun hiltzen ari dira egunero Mediterraneoan eta Europak ateak itxi egiten ditu. Aita Marik ere simbolizatzen du jente egoera dramatikoren aurrean jentearen lana, jentearen erantzukizuna, naiz eta pertsona anonimoen ardura izan ez hau, berez hau gobernu eta estatuen ardura izan beharko litzateke, baina jenteak egoera horren aurrean ezin du geldik egon eta hori erakusten du Aita Marik. Horregaitik gaude gaur hemen Aita Mariko tripulazioari gure babesa, gure elkartasuna adierazteko, hori da senak eskatzen diguna eta horrela erakutsiko dugu, ba bueno, zein izango den gure jarrera.